Nafarrak 285 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. Iruñan 74 positibo, Berriozarren 18, Bizarra 17, Tuteran 15 nabarmentzen dira. Asteburuan indarrean sartu da koronavirus bidezko arrisku handiko egoeran aurkitzen diren 141 udalerrietan gauez mugitzeko muga. Txibite lehendakariak egoaraziko debeku guneari eragiten dion zuteren eremua bizitatu du. 25 gaztek parte hartzen dute Bertizen garatzen ari den ingurumeneko voluntariondako auzolandegian. Pirinioak planak 1.900.000 euroko diru laguntza jarriko du eskualdea suspertzeko lurralde garapen iraunkorreko 25 proiektu bultzatzeko. Nafarroak 3.300.000 euro jasoko ditu kulturako estatu funtsetatik 2021 eta 2023 bitartean. Iruñak irisgarrikoa eginen du turismoa desgaitasuna duten pertsonentzat hiriko ibilbide turistiko garrantzitsunetako batean, Donejakue bideko ibilbide gastronomikoak informazio turistikoa eskuratzeko puntuak estrenatu ditu. Iruñako udalak sare sozialetan animazio irudien bilduma bat argitaratu du Kolombiako Pamplona hiri senidetuarekiko kultura harremanak indartzeko. Leiotikan taldeak kontzertua eskainiko du asteartean Salestarren patioan Iruñan arratsaldeko 8:00etatik aintzin. Nafarroan 3 egunez segidan behera egin du koronavirusak kutsatutako positiboen kopurua. Atzo 285 positibo izan ziren larun batean 361 eta ostiralean 441. Hauek dira Nafarroko gobernuak eskainitako behin-behineko datuak. Datuak herri-herri aztertuta Berriozarren 18 positibo atzeman dira, Lizarran 17, Tuteran 15, baita Iruñan ere 74. Arrotxapea eta bigarren zabalgune auzoetan 10 kasu atzeman dira. Osasun departamentoak aukera ematen dira 16 eta 17 urteko Nafarrei koronavirusaren aurkako txerto hartzeko itzordu hartzeko adintarte gaztenetan txertaketa maila handitzeko uztailan adintalde horretan izandako inzidentzia igoeraren ondorioz. 14.000 pertsona inguruko xede populazioa da Nafarro osoan. Gaueko etxeratzea agindua indarrean sartu da asteburuan Nafarroko 141 udalerrietan. Mugikortasuna galarazita egongo da goizeko ordu batetik 6 bitarte larun batean eta igandean, egoera oso larrian dauden herri eta hirietan. Azken 14 egunetan 1.000 biztanleko 250 kaso baino gehiago detektatu diren udalerrietan edo azken 7 egunetan 125 kasutik gora pilatu diren tokitan. Neurri honek 600.000 pertsonengan izango du eragina eta asteburuetan eta jaiegunetan soilik ezarri ahalko dute. Alabaina, arauak salbuespen bat aipatzen du. Posible izango da lanegunetan ere aplikatzea udalerri hori egoera larrian badago eta herri horretan bestak badira pandemiagatik bertan bera utzi diren arren. Udalerri hauetan guztitan baimenduta egongo da pertsonen zirkulazioa goizaldean nahita ezko eta funtsezko arrazoiengandik ala nola lanera joateko, pertsonak zaintzeko, osasun zentrora joateko edo sendagaiak erosteko. Hemos venido a visitar cómo está evolucionando el incendio que hemos tenido aquí en Bardenas, aunque hemos estado... Bardeetako parke naturalean egoaraseko debeku gunean piztutako sutea egonkortu eginda, baina oraindik ezin da kontrolpean eman. Baldintza klimatologikoek ahalbidetzen badute, datazen ordutan itzaltzea aurreikusten da. Hala jakinarazi diote Nafarroko su itzaileak enpresako langilek Txibite lehendakariari suak kaltetutako lekura joan baita. Remirez lehendakari ordearekin batera, kaltetutako eremua bizitatu du eta suhiltzaileen eta gainerako agenten lana eta herri mugakiden laguntza eskertu ditu.
Espainiako 12 komunitateetako 25 gaztek parte hartzen dute uztailaren bigarren 15aldian Bertizko jaurerrian egiten ari den ingurumeneko voluntarioen esparruan. Bertan hainbat eremutako egokitzapen lanak egiten dituzte lorategi historiko artistikoan, lorategi botanikoan, harrera eremuan eta bide zidorretan. Nafarroko Gazteriaren Institutuak Foru Aldundiaren lurralde osoan uda honetan sustatzen dituen gazten voluntariotzako 6 eremuetako bada eta urtero egiten du parke natural horretan. Oraingo honetan Landagarapeneko eta Ingurumeneko Departamentuarekin batera finantzatu du jarduera. 18 eta 24 urte bitarteko 25 gazteak Andaluzia, Aragoi, Balear, Uharteak, Gaztela eta Leon, Gaztela Mantxa, Katalunia, Extremadura, Euskadi, Galizia, Errioxa, eta Nafarroatik eta Zeutako hiri autonomotik datoz. Parkearen mantentze eta egokitze lanak honako hauek dira. Bideak eta jolas eremua garbitu, eskaiak inaustea, landare eksotiko inbaditzaileak kentzea, hesiak eta altzariak eta itxiturak margoztu eta segurtasun hesiak mantendu. Gainera parte hartzailek aukera dute beren kabuz garatzeko eta beren ohiko ingurunekoak ez diren personekik esperientzia partekatzeko programa osatzen duten jarduera ludiko eta kulturalen bidez. Nafarroko Gobernuko Lurraldearen Antolamentu Etxebizitza Paisaia eta Proiektu Estrategikoetako Departamentuak 1.880.000 euroko diru laguntza emango du lurralde garapen iraunkorreko estrategia bat eta Pirinioan dinamizazioa bultzatzeko 35 proiektu finantzatzeko. Neurri horien helburua da biztanleriaren atzerakada eta zahartze prozesua gelditzea eta eskualdea suspertzea bultzatzea. Ekintza eta ekimen ezberdinak kombinatuz, eremu sektorial ezberdinetan, udalen, kolektiboen eta eragile sozialen eta inguruneko garapen eragileen implikazioarekin. Pirinioen planaren esparruan, proiektu estrategikoen zuzendaritza nagusiak pasaden maiatzan diru laguntzen deialdi atera zuen eskualdeko toki erakundentzat eta orain ebatzita geratu da 3 urteko 28 inbertsio proiektua hautatuta. 2021, 2023 denboraldirako. Guztira 1.800.000 euro. Deialdi hau zenbateko txikiagoko beste batekin osatuko da eta han halaber finantzaketa lortuko dute beste 7 jarduera zehatzek gainerako 80.000 eurorekin. Zehazki, hauek izan dira hautatutako 28 inbertsio proiektuak. Hiriberri lanean 450.780.000 euro. Erremendia garapen proiektua 423.976 euro. Zaltua ostatua 23.165 euro. Harrera eraikina berritze eta erabilera anitzeko espazioa erron 983.919 euro. Aldagelak pilota lekua eta komun publikoak bizkarreten 100.187 euro. Energia berriztagarrien herri komunitatea abaurre gainan 67.320 euro, arrola errota eskarotzen 23.563 euro, autokarabanen eremua aezko aranean 188.812 euro, senda zaletasun eskalatze eta BTT zentroa bidanko zen 87.000 euro, irati irratia erronkari barrean 13.361 euro, negoziarako partzela erostea otsagabian 15.000 euro. Zuntza eratzeko inbertsioak izalen 18.760, belaunaldi arteko aisia zentroa erronkarin 45.000 euro, karpak eszenatokia, mailak eta ulkiak, Altzibarko udalarentzat 32.302 euro, bainu eremua handitzea burgin 15.000 euro. Askaldegin zona urzainkin 15.000, aterpeak gesan 13.509, ekitaldietarako karpak orotzen 8.272 euro, pilotalekuaren estalkia uskarretzen 15.000 euro. LED argiak eta plaka fotovoltaikoak espartzan 15.000. Altzariak eta ekipamendua Zaraguetako zentro zibikoan 4.560. Erlan bideska aezkoako aranean 28.314 euro. Nagoreko erromatar galtzadaren web orrialdea 4.329 euro,
IPTA bidea auritzen 7.345 €. Abodiko terraza estalia 10.440 €. Erakusketa eta bideoaretoa jaurrietan 5.127. Zoladura, paleak eta segurtasun arana azparrenen 15.000 € eta bidexkak egokitzea gailuesen 7.921 €. Kulturaren sektoreko konferentzian Madrile bildurik asteburuan autonomi erkidegoek kudeatzen dituzten funtsen lurralde banaketa eta banaketa irizpideak onartu ditu. Berreskuratze eraldaketa eta erresilentzia planaren esparruan. Horrela, Nafarroak 3.382.000 € jasoko ditu estatutik 2021-etik 2023-ra bitartean, hau da. Kultura eta Kirol Ministerioak erkidegoei transferitutako diruaren 2%. Si hay unas líneas que ya han venido establecidas, se llevan meses trabajando desde las direcciones generales y los equipos de las direcciones del Ministerio para concretar estas líneas de ayudas. Algunas tienen que ver con la modernización de espacios culturales. Iruñeko udalak turismo informazio eskuratzeko 15 puntu paratu ditu hiriburua zeharkatzen duen Donejakue bideko ibilbide gastronomikoan zehar. Puntu horietan, sistema berritzaile baten bidez, desgaitasunen baduten personek eskuragarri izanen dute eremu bakoitzak eskaintzen dituen ideia, proposamen eta datuak. Modu errazian eta Nabilens Gu aplikazioen bidez, informazio zuzenean mugikorrean jasotzen dute, beren profil funtzionalera egokituta. Iruñan esparru horretan eta ibilbide turistiko konkretu batera mugatuta egiten den lehen esperientzi pilotua da. Eta Ideas Fundazioarekin, ANFAS Nafarroarekin eta EUNAT elkartearekin egindako elkarlanari esker abian jarri da. Saborea Espainia ekimenean parte hartzen duen Donejakue bideko ibilbide gastronomikoko 15 puntuk badute jada Nabilens kode bat Iruña zeharkatzean. Munduan bakarra den seinale sistema da eta desgaitasunen baduten personei puntu bakoitzak eskaintzen duen informazio garrantzitsuena jasotzeko aukera ematen die. Iruñeko turismo bulegoak eta Ultreia Donejakue bidearen interpretazio zentroak eskaintzen dute zerbitzu informazio historioaren gainean Magdalenako zubian, Frantziako portalean, Zaldixuriaren zokoan eta Udaletxe plazan, eta kulturari buruzkoa Katedraleko museoan eta Nafarroko Unibertsitatearen museoan. Hautatutako puntuek aukera ematen diete turistei esperientzia gastronomikoaz gozatzeko, ostalaritzako eta goiko gozoki lokaletan edo Santo Domingoko udalmerkatuan. Proiektu pilotu honetan abiatuko den turisten dako seinalaztapen irisgarriak Iruñaren irudia hobetzen du helmuga turistiko gisa. Izan ere, hiriburua toki abegikor eta inklusibo bilakatzen da desgaitasunen baduten pertsona guztiendako. Era honetako ekimenek erraz eskuratzeko moduan jartzen dizkiete bestela gozatzea zaila izango litzaieken esperientziak. Komunikazio sistema berri hau garatzeko prozesuan Ideas Fundazioak, ANFAS Nafarroak eta EUNAT elkarteak egin dute lan. Nabilens teknologiak ibilbidea bizitatzen duten personen mugikorretara helarazten duen informazio irisgarria egokitzeko. Nabilens kodek munduan bakarra den seinale sistema osatzen dute eta informazio eskuragarri jartzen diete erabiltzailei keinu soil batez. Nahikoa baita Nabilens eta Nabilens Go aplikazioen bidez kodeak irakurtzearekin. iOS eta Androiderako eskuragarri aplikazio erabiltzeko deskargatu eta irekita eduki behar da ibilbidean zehar. Markatzaileak antzeman eta irakurri alizateko. Aplikazioan bakoitzak bere beharren eta profil funtzionalaren arabera aukeratzen du informazio nola jaso nahi duen. Neositek Murtziako enpresa da desgaitasunen baduten personek bere mugikorren bidez inguru hori buruzko informazio modu erabat autonomo, eroso eta seguruan jasotzea albidetzen duen teknologia horren hornitzaile bakarra munduan. Kode bakoitzak posible egiten du erabiltzaileek bere mugikorretan 33 hizkuntza ezberdinetan entzun dezaketen deskribapen informazio egokitua jasotzea.
que pueden percibir de modo visual. Iruñeko udalak animazio irudien bilduma bat argitaratu du duela 20 urte senidetu zen izen bereko Kolombiako hiriarekin kultura loturak indartzeari begira, baita komunikazio digitalen arloan ere. 16 sorkuntza dira eta bi hirien eta kulturen elementuak uztartzen dituzte bisualki eta modu divertigarrian hainbat aldarte eta sentimentu helarazteko, hala nola, adiskidetasuna, poza, maitasuna eta ikasketa. Stickerrak eskuragarri daude jada Instagramen eta Facebooken libreki erabiltzeko eta WhatsApp berehalako mezularitza aplikazioan partekatu eta erabiltzeko. Kontuan hartuta sare sozialak hartzen ari diren garrantzia eta gero eta ohikoagoa dela elementu grafikoak erabiltzea haien bitartez komunikatzeko, Iruñako udalak Yamaguchi hirisenidetuarekin hasitako bidetik jarraitu du eta bide bera erabili du Kolombiako izen bereko hiriarekin dituen kultur loturak erakusteko eta harremanak indartzeko. Harreman mota horiek beste bi hiriekin ditu Iruñak, Baiona frantziarrarekin 1960-tik senidetua, eta Paderborn alemaniarrarekin 1980-an harremanak sendotu zituzten. Eta datozen hilabetetan artista nafarrek egindako sticker bilduma bat ere izanen dute. Iruñako udalak Nafarroko artisten esku utzi du irudien bilduma horiek egiteko ardura. Cesar Orozek egin zuen lehenengo bilduma Yamaguchirekin kultura harremanak indartzeko bide gisa, eta oraingoan argitaratu dena Raquel Samitier irudigileak diseinatu du. Giza zientzietan eta arte derretan lizentziaduna Noaingo Kultur Zentroan lan egin izan du, eta aldi berean, teknika piktoriko digital eta narratiboetan prestakuntza jaso du hainbat ikastaro eta lantegiren bitartez. Aurrendako algun irudidunak dira bere proiektu personalaren ardatza, non ilustrazioa eta narrazio grafikoa uztartzen dituen aurren mundu txundigarria eta zoroa arakatzeko. Sare sozialetan eskuragarri egotiaz gain irudia WhatsApp berehalako mezularitza aplikazioan erabiltzeko ere optimizatuta daude. Hori egiteko, vbikoitza.pamplona.es sticker Ciudades Hermanas webgunean dagoen artxibo bat deskargatu beharra dago. Zeina gero aplikazioaren bitartez kontaktu guztiekin partekatu baita ezke. WhatsAppen erabilia izateko mugikorrean sticker maker debaldezko aplikazioa Google Playen edo Apple Storeen eskuragarri instalatuta izan beharko da eta artxibori aplikazioaren bidez exekutatu. Asteartean arratsaldeko 8tik aintzinera kontzertu eskainiko du Leiotikan taldeak Salestarren patioan izanen da Iruñan. Musika aretoak karrikan zikloko kontzertua da, sarrera librea da, lekuak bete arte. Kontzertua Akelarre tabernak babesten du. Leiotikan Iruña punk eta rock talde bada, Kaliforniako estilok eraginda, hardcore melodikoa jotzen dute letra zainduak lagun. Astapenetan hiru lagunek osatu zuten Leiotikan, Patxi Mercerok gitarra eta abestien egilea, Gorka Armendarizek ahotsan eta Alfonso Kontinetitik bateria. Egin zuten lehen kantuari Leiotikan izenburua jarri zioten eta taldea ere horrela deitzea erabaki zuten. Maketa bat grabatu zuten hirukote gisa eta lagunen artean banatu. Bigarren maketa ere etorri zen, baina ordurako 5 lagun ziren taldeak. Aitor Ramon basuan eta Mikel Aranguren gitarran taldekide berriekin. Nafarrotik kanpo lehen kontzertua 1987an egin zuten Bilbo Hiria Pop Rock lehiaketan, Arangurenek taldea utzi zuen. Bigarren maketa Gor diskoetxeko arduradunen eskuetara heldu zen eta punk rock kantuak Iruñako tabernetan oihartzun handia izan zuela kontuan hartuta disko bat grabatzeko proposamena egin zuten taldeari. Kantu berriak behar bezala lantzeko astirik gabe, hemen ez da ezer aldatzen lehen diskoan maketetako kantuak sartu zituen Leiotikanek. Bestea beste, Bad Religion, Pennywise, North, Zazpi Seconds eta Minor Test talden eragina sumatzen zitzaion, baina batez ere ezin izan taldearen eragina aldarrikatu zuen boskoteak.
Lur diskoan bigarrenean kantuak gordinagoak eta zuzenagoak izan zitezen saiatu ziren naturari, arrazakerari eta norberaren kezka existentzialei buruzko hitzekin, baina aurreko lanaren hardcore eta punk rock ildotik atera gabe. Itoiztaleren Clash Pistols kantuaren moldaketa grabatu zuten, kontzertuetan Itoizten kantu gehiago jotzen zituzten eta bitxikeri gisa, hemendik At Dance taldeko Iker Sadabak girotzen lana egin zuen Iñigo Ibarrak abesturiko bersoan. 2018 urtean diska bikoiz bat atera zuten Non Zaude izena duena, hau ere gor diskakin Non Zaude, egoera leian eta Non Zaude bizientzat zein hilintzat dira diska bien izenak.